honen funtsa barneratu dutelako eta euretik norberatik asko jartzen ari direlako txirikorda benetan alternatiba balido eta arrakastatxu bat izateko. Gakoa da jarrera hori eta balio dezala txirikorda bezalako proiektu hauek bai Usurbilen etorkizunean eta baita ere Euskal Herrian zabaltzeko. Beraz, ongi etorri txirikorda eta bizitza oparoa izan dezazula. Iritsi da txirikordaren ate irikiera eguna. Inaugurazioa. Azteko urte batzuk atzera egin behar dugu, Usurbilgo udalak egitasmo hau abian jarri zuen garaia gogoratzeko. Zorioneko erronka. Ezinuka bide luze, neketsu eta malkartsua izan dela ere. Baina, gaur, helburura iritsita, pozarren egoteko moduan gaude. Herriko gizarte beharrak kontuan hartuz, udalak begirada aurreakoia izan du. 2019an, udalaren gidaritzapean, 31 herritarrek prozesuan parte hartu zuten, eta gaur gauzatuta ikusten dugu bertan landutakoa. Pozik eta oso eskerturi gaude, hau guztia posible egin dezuen guztiekin. Zorte handia izan dugu hemen gaudenok, baina ezin ahaztu txirikordako atarian geratu zeratenok. Eutsi itxaropenari. Oinarrizko eskubidea da, guzti-guztiok etxe bizitza duin bat izatea. Eskubide hori aldarrikatu nahi dugu, ozenki hemendik. Etxe bizitza izatea horixe baita eskubide bat, eta eluke negozioa izan behar. Era berean, ez dugu nahi inor kondenatuta egon dadin bakarrik bizi behar izatera. Auzi horri irtenbide bikaina emango dio proiektu honek. Zaintza sistema goitik bera aldatu behar da. Gizarte politikak indartu behar dira garaian garaiko beharretara. Egokitutako etxebizitzak mermatzeko, giza kolektibo guztiri erreparatuz. Eta bereziki, egoera zaurgarrian dauden horiei. Txirikorda etxe bizitza komunitarioa da. Dakizuenez, adintasun ezberdinetako pertsonak elkar biziko gara bertan. Eta hori balioan jarri nahi den alderdia da. Belaunaldi artekotasuna esperimentatu eta sustatuko dugun eremua izango da txirikorda. Komunitatea sortuko dugu. Gutako bakoitzak etxe bizitza pribatua izango badu ere, espazio partekatuak eta are gehiago izango ditugu. Bizitzaren alderdiak konpartituko ditugu, eta erabaki guztiak denon artean hartuko ditugu. Giza baloreak izango ditugu helburu, eta errespetuz eta arduraz jokatuko dugula hitz eman dugu. Bestalde, irekiak izan nahi dugu, auzoari herri guztiei irekiak izan nahi dugu. Eta herrian txertaturik harreman esko izan nahi dugu zuekin. Txirikordatik hainbat ekintza jaioko dira. Uste baino lehen, gure herria izango gure berri izango duzue. Egon adi. Laster, eraikinaren beko aretoaren ateak zabalduko ditugu herritar guztiontzat. Espazio bat gehiago izango duzue gizarte naiz kultur ekimenak garatzeko. Haren ateak ireki bezain pronto jakinaraziko dizuegu. Noagoaren, udalaren komunikabideen eta gure sare sozialen bidez. Eta orain, zatozte festara. Ospa dezagun herriok eman duen urrats bikaina eta goza dezagun guztiok batera arratsalde eder honetaz. Aukera izan antolatuko ditugu bisitak. Mila esker etortzeagatik, hau hasi besterik ez da, egin. Gora txirikorda!